ahí está el peso que sale aquí. Se llevan, sí, al final se llevan dos grados. Ha dicho a Martín, por favor, que podían poner para la foto, que se tenía que incluir. Zure lehendabiziko finala, ardura ondila edo... Bueno, ardura beti izaten da, ez? Egia esan egunero ez dira finala jokatzen eta, bueno, biharkoa nahiz eta torneo bat izan, netzako oso importantea da eta berseatuko nahi izaldan neurrin disfrutatzen. Oain arte oso txapelketa konplitua jokatu duzu, ez? Postpartido, 4 irabazi, 1 galdu, maila handia izaten da. Bai, nik uste nahiko txapelketa politia indeula, ez? Partidu bakarra galdu genuen Etxeberrian da kontra, eta nik uste beste partidutan nahiko maila politia indeula. San Miguelek asko jokatu du, eta ni saiatu naiz aldan neurri behai launtzen. Favorito ikusten duzu zuen burua, edo behai txapeldunak dira, nola ikusten duzu? Nik uste, euneko 50 da hola, egia esan. Beraiek txapelduna dira, demostratu dute pareja oso solido egiten dutela batez ere, oso ondo konpenetratzen dira. Eta, bueno, agian bentaja pixkat eduki dezake beraiek txapelduna izateak eta niretzako ere lehenengo finala izateak. Baina nik uste, lauok gure mailan jokatzen badu, partidu gogorra izango dela. Gakua nuen daiteke, partiduan gakua? Bueno, nik argi daukat, gainontzeko partiduan bezala, saiatuko diala nahi pixkat bilatzen, ez? Eta nik, badakit bihar irabazi nahi badeu, nik partidu ona jokatu beharkotela, seguru Jurenek beri egingo dula, eta nik uste gakoa agian nigan egongo dela. Bueno, Patxi, bigarren urtez jarraian finalea, lehen urtean irabazi zenuten, aurten esperantza berdinekin, ez da? Bai ez, lehen urtean txapel atera genuen, eta aurten pareja bera egokitu zaigu eta ilusioekin finalea etxi garela eta txapela irabazteko. Oaingoz paper oso bikain jena izatez, partidanak irabazituzu eta gainera itxura oso ona emanez. Bai ez, nik uste joaiz eta biek oso ongi moldatu garela urtene bai frontoian. Partiduzik aurre atea ditugu, hasieratik tanto bentaja hartuz eta bentaja horri eutxiz. Eta hori izan da gure jokoan nik uste. Favorito zuek zate o beraiek izango dira favorito? Favoritoa final batean bilatzea ez dakit oso zuzena den, ez? Beraien arma dituzte, gu gureak, San Miguel oso fuerte dago, sakeak min asko egiten du, guk sakeak min dezakigu, nik uste dut 150 nola egongo dela. Pelotak danetatik pixkat hartu dituzu, ez? Partiduan arabera. Bai, pilota batzu bote gehiagokoak, beste batzu bajugoak, partidua nola doaien arabera eta egun batzu guztiak ez dira igualak, ez? Egun batzu eta pilota batekin asmatzen duzu, beste batzuetan bestearekin eta horretik denetik pixo datu dugu. Eta finaleko gakua, zuen jokua nolako izangoa? Gure jokoa ez dakit, gu ikuste txapeleta guztian egin dugun jokoa izango dela, ez? Ez gara tantoa segidenak itzen dugun horietakoak, sakearekin nahiko ongi moldatzen naiz nik, joalistere tantoa sartzeko paretan zazpian ongi kruzatzen du eta gu segita egingo dugu, ez? Eta gehien bat, San Miguelei pixak pilotak entzia izango da.